Buenos días a todos. I would like to start by thanking the Basque authorities for having invited. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko euskal agintariei eta eskerrik asko jende hau dana ona ekartzeko gaitasuna erakutsi duzuelako ez baita erreza. Ni Joan Sautosna, berez Portugalgoa naiz, Iberiarra hemengo gehienak bezalaxe, eta Europako batzordean lan egiten dutu hainbat urtetan eta azken 4 urtetan Txinako kontuetan aritu naiz, eta horregatik nik uste dut badakidala zer dan eta gauzakera ezberdinetan egitea eta gaur egun lanbide heziketaren kontuetan aritzen naiz lanean, eta nik uste dut gaur egun hezkuntza sistemak hainbat gauza eskaini behar ditu, hainbat habilitate, baina horietako batzuk zeharkakoak izan behar dute, gauzak aldatzen ari direlako eta guk ere prestekon behar dugulako aldatzeko. Gaur egun, gaur 3 ideia zabaldu nahiko nituzke edo eman nahiko nizkizueke. Lehenengoa izango litzateke, azaldu nahiko nizueke Europan nola lantzen dugun lanbide heziketa. Gero, guk hezkuntza eta kulturarako zuzendaritzan zer egiten dugun azalduko dizuegu. Eta horretarako Erasmus Plus programa erabiltzen dugu. Eta 3. Europako estatuen artean aliantza bat garatzen ari gara eta horixe azalduko dizuet. Beraz, atzo Ameriketako gure lagunek azaldu ziguten bezalaxe, guk ere Europan ez daukagu gaitasun handirik estatuei esateko zer egin behar duten. Beraz, Europa mailan egiten saiatzen garena izaten da gure esperientziak eta elkarren artean banatu, eztabaidatu, estatuekin hitz egin eta ea lortzen dugun identifikatzea zein diren helbururi garrantzitsuenak eta reformak horretara bideratu. Hala ere badaukagu oinarri juridiko bat, eta da hain zuzen ere Lisboako ituneko 175. eta 176. artikuluak dira, eta hor nolabait zehazten da bai zer egin beharko genduken. Ez dakit ezagutzen duzuen edo ez. Eta 2000. urteaz geroztik, hainbat erreforma egiten saiatu gara Europa mailan, guk Kopenhageko prozesuaz ezagutzen dugunaren bitartez. Eta zer egiten dugun? Helburu batzuk jartzen ditugu epe luzera eta gero estatuekin lanearek jarduten dugu, eta tresnak aurkezten diziegu, nola egin dezaketen erakusten diegu, ea horrela erreformak benetan gauzatzea lortzen dugun. Eta gizarte eragile edo gizarte partaidei buruz zer esan, oso garrantzitsuak dira. Eta gainera bi agentzia ere daude, bada CDFOP, edo lanbide heziketa garatzeko zentro Europarra izango litzateke, Salonikan dago, Grezian, eta hemen hainbat aditu batzen da. Eta aditu horiek lagutzen digute, ulertzen ea zer gertatzen den Europan, baina ez Europan bakarrik, baita munduan ere, eta beti ere lanbide heziketaren gainean. Eta gero hor ikusten diren esperientziak gurera ekartzen dituzte erabaki politiko ahalik eta zuzenenak hartu ahal izateko. Eta gero ETF delakoa ere badaukagu, hori fundazio bada. Eta fundazio horri esker Europaz kanpoko beste herrialde batzukiko harremanak hobeto taxutzen ditugu. Hau da, laguntza teknikoa daukagu, esperientzia daukagu, eta gero beste herrialde batzuei ere lagundu diezakilekegu hango langileak eta hobeto garatzeko. Aipatu nahiko nukeen beste gauza bat izango litzateke, Europe Aid izango litzateke. Eta hau da, laguntzak bideratzeko sistema bat. Esate baterako Afrikari, Asiari, Hego Amerikari laguntzeko dirua agentzia honen bitartez bideratzen ditugu. Within Europe, but what we are doing throughout the world because we recognize.
Laguntza hauek ez doaz Europa barruko herrialdetara bakarrik, mundu osora doaz. Hori ere oso garrantzitsua delako. Beste herrialde batzuetan ere, zenbat eta garatu guri ere lagunduko digu horrek. Beraz, Kopenhageko prozesu hori izango litzateke gure esparrua. Eta lau jardun maila daude. Bata politikoa da, eta hor ez daude estatu kideak bakarrik. Esparru ekonomikoko herrialdeak ere hortxe daude, Norvegia, Suiza, Islandia ere hortxe daude. Eta hautagai diren herrialdeekin ere lan egiten dugu, ea lortzen dugun, zein helburu lortu nahi dugun zehaztu. Gero beste ekintza maila bat daukagu, eta hori izango litzateke tresna erkidea garatzeko tresna. Behar bada entzuna izango duzue kualifikazioen esparru europarra. Entzuna izango duzu ez dakit. Kalitatea bermatzeko marko bada. Hori Europako mailan egiten dugu. Eta gero, aldi berean, elkar ikasketa ere sustatzen dugu. Bikote edo erkide arteko ikasketaren bitartez. Eta izan ere, datorren astean, Bruselan, lanbide heziketarako aholku batzordea batuko da, eta hor zehaztuko ditugu lanbide heziketak 2020 urterako lehentasunak zein izango diren. Gizarte eragileek zer duten esateko? Gizarte eragileek ere izugarrizko paper garrantzitsua daukate. Prozesunen barruan beti izan dute izugarrizko garrantzia. Eta ez horiek bakarrik, lanbide heziketako elkartek ere. Horiek danak parte hartzen dute prozesunetan. Lehen aipatu dut Kopenhageko prozesua. Kopenhageko prozesua eguneratu egiten da komunikatuen bitez. Eta azken komunikatua 2010 urtean izan zen Brujasen. Eta horre jarri du etorkizuneko ikuspegia, 2020 arteko ikuspegia. Eta 11 helburu estrategiko jarri zituen, ez dizkizuetanek azalduko, baina normalean, badakizue zer azaltzen den, bikaintasun beharra, malgutasun beharra. Eta naiz eta ikuspegi estrategiko bat eduki, normalean, epe laburreko emaitzei ematen diegu garrantzia handiagoa. Eta orain 2011-2014 tarteko emaitzak ari gara aztertzen, eta 2015-2017ko emaitzak prestatzen ari gara. Esan nahi dutena da ez gara burokrata hutsak, ez garela ideiak bota eta hortxe geratzen. Hau da, lanean ari gara, estatuekin, gizarte eragileekin lanean ari gara, ea denon artean helburu batzuk jartzen ditugun. Gero gainera bada gobernantza prozesu bat, oso garrantzitsua. Eta kontua izango litzateke Europako koordinazioa bermatzeko tresnarik egokienak badauzkagun edo ez. Eta horretarako hainbat aholkulari hainbat erakunde dago. Estatuenak dira, estatu hauek gutxienez urtean 2 bider elkartzen dira. Eta gainera badaukagu aholkulari batzorde bat ere, eta aholkulari batzorderi lehen esan dizuetan ez datorren astean batuko da Bruselan. Beraz, aipatu ditut bi agentzia, oso garrantzitsuak. CDFOP eta bestia lanbide heziketarako Europako agentzia. Jarrai dezagun orain. Kopenhageko prozesuan hurrengo urratsak izango lirateke Brujaseko komunikatuaren errebisioa. 2014 urtean CDFOPek txosten bat aurkeztuko du Europar Batasun guztiko lanbide heziketak monitorizatzeko, da azken urtetan zer egin den zehaztuko du, zer bete behar dugun, ze hutsune daukagun, eta zein helburu jarri behar ditugun 2020-erako. Eta gero 2015-ean lehentasuna jarriko ditugu mahai gainean. Lehenengo astean Europako hauteskundeak izan ziren, ez da badakizue oso ondo, datozen hiletan oso prozesu garrantzitsua gertatuko dira, presidente aukeratuko dugu, Europako erakunde guztietako lehendakariak eta kargurik importantenak aukeratu beharko ditugu, pertsona berriak izango dira, ideia berriak ekarriko dituzte, eta gure estrategia findu edo egokitu egin beharko dugu. Eta jakina,
horrek zer esana izango du gure lanean. Orain, beste gauza bat azalduko dizuet. Europa mailan azterlan bat egiten ari gara, eta izango litzateke estatuek egiten dutenaren mapa moduko bat ari gara egiten. Hau da, gure estatuek zer egiten dute Europan lanbide heziketaren eremuan. Hori ari gara aztertzen. Eta azterlan hori 2014 abenduan amaituko da, baina hala ere baditugu ondorio batzuk. Hau da, beste herrialde batzuekiko lankidetza estrategikoa da. Esate baterako Espainiak Hego Ameriketako herrialde batzuekin lankidetzan jardun lezake, beste herrialde batzuekin mugikortasun programak izan ditzazke, eta gero badago beste maila bat, gobernuez kanpo dagoena. Lanbide heziketako erakunden arteko lankidetzat, esate baterako Euskal Autonomia Erkidegoak inguruko beste herrialde batzuetako lanbide heziketekin lankidetzan ari dira. Eta badira beste mugikortasun programa batzuk ere Europako diruaren beharrik ez dutenak. Esate baterako Alemanian badira erakunde berezi batzuk hirugarren herrialdeekin lan egiten dutenak propio. Ta ez laguntzeko bakarrik, ez da hori helburu bakarra. Izan ere, Europako hainbat enpresa Indiara joan nahi du, beste herrialde batzuetara joan nahi du, eta lanak izaten dituzte han langile kualifikatuak aurkitzeko. Eta horregatik, Europako herrialde horiek lanbide heziketako zentroak zabaltzen dituzte hango herrialdetan, han langile abilak izan dizaten. Tira, transparentzia hauek ez dizkizue zehatz emango, gero emango dizkizutelako, baina adibide batzuk bai jarriko dizkizuet. Adibidez. Horrek pasa. Mapa horren adibide batzuk emango dizkizuet. Eta mapa horretan ikusi dugu Alemaniak adibidez lanbide heziketako hornitzaileak jartzen dituela, antolatzen dituela herrialde askotan. Dinamarkak esate baterako hori bera egiten du beste herrialde batzuetan, eta Austriak ere gauza bera egiten du Asia erdialdeko eta Asia hego-mendebaldeko, hego-ekialdeko herrialdeetan. Eta jakina, horretarako gaitasunak eta kalifikazioak elkarra aitortzea ezinbestekoa da. Horren adibideak ere baditugu. Batzuetan Europa barruan ere badira horrelako baliokidetzak lortzeko arazoak. Ez da beti ainarraza izaten, homologazioak beti ez dira beren kasa etortzen. Baina lortu daiteke eta lortuko dugu. Hori aurten bertan azalduko dugu, nola egingo dugu, eta Europa mailako estrategia bat tajutzen saiatuko gara. Orain, labur-labur Erasmusei buruz hitz egingo dut, eta Erasmusek zer egiten duen lanbide heziketan laguntzeko. Normalean, Erasmusa aipatzen dugunean goi-mailako heziketa ari garela pentsatzen dugu, graduei buruz, elkartrukaketei buruz, baina lanbide heziketan ere egiten ditugu Erasmus programak. Eta azken urte hauetan, 400.000 ikasle baino gehiago jaso dute Erasmus finantzaketa. Eta gaur egun Erasmus Plus ere badaukagu. Orain dela gutxi antolatu dugu, azken lehenengo proposamenak 2013 urtean etorri dira, eta labur-labur. Erasmusen dirua daukagu herrialdetako mugikortasuna sustatzeko. Gure aurrekontua 14.000 milioikoa da gutxi gora bera. 19.000 milioi dolarretakoa gutxi gora bera. Finantzaketa hori mugikortasuna sustatzeko da, erreformak sustatzeko da, baina gainera diru gehiago ere badago. Enplegu kontuetan aritzen den dire lankideak azalduko dizuet, bere ardurapean baitago diru hau dana. Eta funtsa hauek danak erreformak bultzatzeko dira, esan dizuedan ez. Eta nire lankideak nik baino diru gehiago erabiltzen du, berak azalduko dizuet. Baina esan dizuedan ez, Erasmusek 14.000 milioi baditu behintzat, eta ikasleen arteko mugikortasuna sustatuko dugu. 4 milioi ikasle eta irakasle Europar ibiliko da batetik bestera diru honi esker. Honek aldaketa asko ekarriko du, elkartrukaketa asko ekarriko du. Eta
hau oso garrantzitsua da. Eta gainera ez doa ikasleengana bakarrik. Irakasleak ere trukatuko ditugu. Eta irakasleak herrialdeen artean trukatzea ere oso garrantzitsua da. Hartara, ideia berria sustatuko ditugu eta ideia berria zabalduko ditugu instituto batean eta bestean. Tira, ez dizuet hau dana azalduko, esan dizuet, baina labur bai azalduko dizuet nola egiten dugun. Course, the 14.7. Erasmus programa osoa ez da lanbide heziketarako. 153, diru honen 153 goi-mailako heziketara doa, goi-mailako heziketako mugikortasunera. Horregatik pentsatzen dugu normalean gradu programak direla bakarrik hemen aztertzen direnak. Baina 123 lanbide heziketara doa eta 105 irakasleen heziketarako. Edo helduen heziketarako. Beraz, gure finantzaketa ez da helduen heziketarako, baizik eta batez ere irakasleen heziketarako. Eta jarraian, Europako aliantza azalduko dizuet. 2008-2009 garren urtean sortu zen, eta lanbide heziketako sistemak nolabait estutu egiten ditu gure erronkei hobeto erantzun ahal izateko. Gure oinarrien sistema dualak edo bitarikoak dauzkagu, hau da, lanean oinarritutako ikasketak dauzkagu oinarrian. Eta lanean ikasten denari izugarrizko garrantzia ematen diogu. 6 milioi gazte baino gehiago dago lanik gabe Europan. Hori hondamendi hutsa da, baina aldi berean 2 milioi hutsune dago enpresak bete ezinik, 2 milioi hutsune dauzkate gazteak ez daudelako nahikoa prestaturik. Hori izugarrizko paradoxa da, izugarrizko arazoa da. Hezkuntza sistemaren arazo bat erakusten du horrek. Eta hori konpontzen saiatzen ari gara. Nola programa hauek erabiltzen ditugu? Gaitasunari garrantzi handiagoa emanez, eta horrela saiatzen gara identifikatzen ea lanbide heziketak nola bete ditzakeen enpresetako hutsune horiek. Enpresak behar dituen habilidadeak eta gaitasunak eskainiz. Gazteen berme sistema horrei buruz nire lankideak hitz egingo dizue apur bat aurrera esago, baina kontua izango litzateke gazte horiei da nahi aukera bat ematea. Gehien ez ere 4 hilabeteko epe batean tresna bat ematen diegu. Baliabideren bat ematen diegu berriro lanean hasi ahal izateko. Benchmarks. Gutxienez, 6%, ikasleen 6%, lanbide heziketako 6%, gaitasuna izan dezaten herrialde batetik bestera pasatzeko. Eta bide batez, bere herrialdetik kanpo ikasketa esperientziaren bat izan dezaten. Jakin dezazuen gutxi gero bera zenbateko parte hartzea daukaten gazteak Europan, hemen ikusi dezkezue. Diversitate handia daukagu, bai Austrian eta bai Belgikan, bai Txekiar Errepublikan, 170 gaztean 170 goi-mailako hezkuntzakoak, lanbide heziketako programaren batean dabiltza. Gero badira beste herrialde batzuk, adibidez Hungria, nun 120 eskas iristen diren halako ikasleak. Alegia, Europaren barruan lanbide heziketako ikasle modu ezberdinak daude. Eta parte hartzea ere ezberdina. Hala ere, batez besteko 150-koa da. Horrek esan nahi du, bigarren hezkuntzako bi ikasletatik batek, behintzat, lanbide heziketako programaren batean parte hartzen du. Noski, hemengo lanbide heziketa eta estatu batuetako lanbide heziketa oso ezberdina da. Europan, batez ere, bigarren hezkuntzan egiten da lanbide heziketa. Hemengo grafikontan ikusten duzue, oraintxe aipatu dudan 150 hau, lanbide heziketaren batean dabilen 150 hau, zazpi herrialdetan lanbide heziketak oso lotura gutxi daukala enpresa munduarekin. Aldiz beste herrialde batzuetan lanbide heziketakaren batean lan ikasteaz gain enpresan lan egiten dute. Batzuetan astean 3 sistema dualean adibidez, bai Alemanian eta bai Austrian. Badaude beste formato batzuk ere, adibidez
kasu batzuetan, enpresa pribatu batzuetara joaten dira lanera. Baina, esan beharra dokat, Europaren barruan, esan da bezala, alde handia dola batetik bestera, ikasle batzuek denbora asko pasatzen dutelako enpresan lanean, eta beste batzuek berriz oso gutxi. Hemen ikuste dituzue adibidez Eslovenia eta Estoniako planak, ia ez dute parte hartzen enpresetan, aldiz Alemanian eta Danimarkan erabat kontrakoa da, asko parte hartzen dute enpresetan ikasleek. Gero duela gutxi jakin dugu korrelazio bat, zuzeneko korrelazio bat badela, eta zera dio, zenbat eta gehiago ikasi lanbide heziketako gure heziketan, orduan eta aukera gutxiago daukate, o arrisku gutxiago geolangabezian egoteko. Hor, zutabe horietan zera ikusten da. Adibidez, 15% baino gutxiagoko langabezia dauden herrialde batzuk badierela. Eta gero beste batzuk 15-etik edo 25%era bitartean. Gazten arteko langabezia sari naiz, eta kasu hontan batzuetan badaude 25-etik gorako langabezia tasak ere. Espainian adibidez hala da. Gazteen artean 50% baino gehiago lanik gabe daude. Hori drama da gizartean eta ondo erreparatu behar zaio. Honekin esan nahi dut, lanbide heziketako programak asko zentratzen direnean lan merkatuan parte hartzean, adibidez Dinamarkaren eta Austriaren eta Alemaniaren kasuan, holakoetan gazteen arteko langabezia oso txikia da. Aldiz, Grezian eta Polonian, Estonian eta baita Espainian ere, ikasketa oso gutxi lantzen delako enpresan, halakoetan langabezia tasa oso altua da. Hori ez da azalpen bakarra langabezia tasa altu honena, baina bada detektatu dugun faktoretako bat. Alegia, zenbat eta ikasketa gehiago egin lan lekuan, orduan eta langabezia gutxiago sortzen da gazteen artean. Eta horrexegatik sortu dugu Europa mailako aliantza hau, ikasketa aliantza hau. Uste dugulako, aukera ematen dutela transizioa erresa izateko hezkuntzatik lanera. Izan ere gazteak, hasieratik ikusten dute enpresak benetan nola funtzionatzen duten, eta hortaz asko hobeto prestatuta daude gerora ikasketen ondoren lanean hasteko. Eta gero, gaur beste kontu bat ere aipatu nahi dizuet. Badaukagu enpleguko erakundeekin programa berezi bat, 2013tik aurrera, eta lankidetza honen bitartez elkartu ditugu alde batik lanbide heziketako zentroak, gobernuak eta hainbat erakunde, eta denak mobilizatuta daude elkarrekin lan egiteko. Izan ere, gobernuak bere aldetik bakarrik ez dezake ezer egin. Hainbat eragile eta agente bildu behar dira lanbide heziketaren inguruan. Europako Kontseiluaren adierazpen bat badago gainera kontu honen inguruan. Eta gaur egun, Europako hainbat herrialdeek bere konpromisua adierazi dute idatziz lanbide heziketako programak bultzatzeko. Eta, noski ez dut aukera galdu nahi, Euskadiri hemen zoriona opatzeko ikusi dugulako, hauxe dela, Euskadi dela eskualde bakarra dagoeneko lanbide heziketaren aldeko deklarazio bat, adierazpen bat daukana sinatuta. Uste dute sailburu orduak itzengo dizuela kontu honi buruz, baina behintzat aipamen bat egin nahi nuke, 2015erako ekimen bat prestatu dutelako eta sinatu dutelako, zertarako eta lanbide heziketan inbertsioa erreala eta gogotsua egiteko. Noski, honelako moduko aliantzak egiten ditugunean, gure helburuak izaten dira, lanbide hezkuntzako sistemak reformatzea, ikasketa programa gehiago jartzea, eta bidea errestea ikasleei eskolatik lanera pasatzeko. Guk uste dugu kalitate honeko hizkuntza sistema edukitzea oso importantia dela. Batez ere lanbide heziketan. Izan ere, modu ezin hobea da, ikasketa sektoreak gure gazteei lanerako bidea errazteko. Hortaz, den hori dagokigu
lanbide heziketako irudia hobetzea eta erakargarriagoa egitea gazteentzat. Hori ia Europa guztian pasatzen da. Agian Alemanian ez, baina Europako gainerako herrialdeetan jendeak jotzen du lanbide heziketa dela, nolabait hezkuntzan mantentzeko jendea, alegia. Goi mailako ikasketarik lortu ezin duen jendea, orduan pasatzen da lanbide heziketara. Baina hori ez da horrela. Jakin behar dugu gaur egun lanbide heziketan dabiltzan ikasle gaur egun lanpostu hobeak lortzen dituztela. Baita hobe ordainduak ere. Hortaz, irudi hori aldatzea ezinbestekoa dugu. Eta hemen aurkeztuko izkizu eta azkenengo gure bi diapositibak. Jakizue hoen dela gutxi egin dugula deialdi bat, laguntzak jasotzeko deialdi bat, ordan gure helburua da erakundek diru laguntza hauek eska ditzatela, hainbat deialdi diren bitartez, proiektuen iraupena 2 urtekoa izango da, eta guk gehienez 300.000 euro emango dizkiegu parte hartzaileei edo, diru laguntza lortzen dutenek. Guk, gure aldetik horren 175 ematen dugu. Kasu honetan, 2014ko ekainaren 26ra daukazue epea zabalik programa hauetarako zuen burua aurkezteko. Europa mailako deialdia da. Kontuan da lehen esan dugun bezala, aliantzak sortzea hainbat estatukideetako espertuen edo adituen artean. Zertako eta lanbide hezkuntzako politikak erreformatzeko, nazio mailako negozioen foroak osatzeko, eta ikasketa sistema berriak nola eratu pentsatzeko. 3 ideia nagusi ematen saiatu naiz, baina argi geratzen nahi nuke Europa mailan ez daukela gaur egun nahiko esperientziarik esateko zer egin behar den da zer ez. Baina, kasu hortan gure lana da ideiak mobilizatzea, jendia elkarrengana biltzea, ideia berriak ekartzea, lanbide heziketa berritzeko. Baditugu baliabide ekonomikoak horretarako, jendeari laguntzeko prest gaude, Europako Fondu Soziala bat badaukagu, Erasmus ere hor daukagu, baliabideak baditugu eta horretan lan egin nahi nuke. Estatukideekin ere ari gara lanean, lana elkarrekin banatzeko eta denok bide bidetik joango gaitezen lanbide heziketarako kontutan.